torrera santificabeli. Egun onak ematen hasten gera gaurtik, ia zelebratzeko Paskua zegoarri. Pasatu behar dugu egun handi hori, alabantzak emanan zeruko erregeari. Etxetan egin zuen jolas, alojamenturik izango zan galdez. Hainbeste habitante lekurik emanez, Jose eta Maria penaz da Dolores. Esaten dio bere Mariari, estalpe bat badakit eta segineri. Estalpe bat badakit eta segineri, hantxe deskansatuko zera triste hori. Ailegatu zenian gauaren erdia, Jesus hirugarrena zuten familian. Gabon eskerrik asko, Gabon etxekoak, Gabon pasa dezaten
Venga, Emma. Venga.